Badakizu realitia guk ere etxe honetan badaukagula, ez da? Jakingo ez dugu, guta. Enteratuta zaude, ez da? Guta-gutarrak lagunok egia esan, guta-gutarrak ezin zan faltatu gure telebistako errepaso honetan. Eta realitek aipatu ditugu, guta-gutarrak aipatu dugu, biluztik jartzen aipatu dugu. Nik ez dakit gure urrengo gonbidatuak biluztik jartzeko ausardiarik izango luketen. Galdetik. Galdetuko diegu, argi dagoena da euren iritzia emateko arazorik ez daukatela. Amaiatan akord dira guta-gutarrakeko kuskuseroa! Atxuzu ez da? Pelotetan jartzeko asunto eta... Bueno, nik garazio ez da, baina guantxe beste batak utziko du. Kubatik ez. Jarri zinen biluztu? Bueno, guantxe ordu hontan... Ni bat etxean jarri nintzen. Baina pelotetan integral? Bai, pelotatan. Eta zer dela eta? Ba, joku bat. Ba, piramiden jokua zan, eta, probak egin behar zian. Egin behar ma, ja. Hombre. Kuskuseroak, ez da? Bai. Eta zuek normalen lehiak idei azalak entzen nahi zizate, ez da? Gutxora era, bai. Hor gara, kritikatzeko pixka daude eta pixka txintxatzeko. Bueno, batzutan lortzen dugu, bestetan ez. Bestetan, ba, bueno, beti daude ala defensiba esatean bezala, eta botatze unian zera beti daude, bai. Bueno, bat da poli bueno eta bestea da poli malo. A ber, hori nola da. Kasu hontan... Bea gaiztu da zeu. Zemuz ikustitu zoango gazte hauek, zemuz dara mate telebistan azaltzearena, urduri, ondo, naharrak izan dira. Berri dia, mundi hontan berri dia eta urduri ikustea. Baina, bueno, haidea ikasten pixkanaka hilabete edo... Telebistan ja azaltzen hasi dira, eta kanpoan ez esango duten kezkak, eta izango dira. Bai, hasieran bai, baina haidea espabilatzen, bai. Bai, gaur eguneko gazteak espabilatuak dira. Ez dakidana da zuok, ez da zuok ere espabilatu batzuk zarete, hori argi dago. Elkonkisen biak ere parte hartutakoak zarete. Guta-gutarrak realitian parte hartuko zenukete? Ez da nire reality guztokoena, ni konkizale gehiago naiz, ni nahi hoete gozia da sufritzea eta aventura sale naiz, hemen ez da hainbesteko aventura. Limiteo, ez da? Hori da. Baina, bueno, probatziatik, ba, igual azalduko nintzen. Amaia jarrita, ba, igual, bai, ez? Bai. Lau dazkat, bosgarrena. Eta sartuko zineke, bai, elkar bizitza egitera eta berriz ere pelotetan jartzera igual. Amaia ja esperientzi dexutea dauka, Basetxean, elkonkiz... Bai, el barco... Basetxean ego? El barco. Bai. Basetxean el barco? El barco da Antena 3eko beste reality bat. Irabazi Neko esperientzia badu, Amaia. Bai. Aizu, eta lehen aipatu duzue, bakoitzak papel bat hartzen duela, edo rol bat, edo hori aldez aurretik ez duen artean hitz eginda dago, edo bapateko kontua izan da, eta beti kontrako jarrerak dituzue. Bueno, eukitzaitu batzutan kontrako jarrerak, baina normalian jutegea horrela martxa. Ateatzen zaiguna, improvisatzen jutegea, eta bai. Eta zuekin asko aserratzen dira? Nerekin bai. Amaiakin gehiago. Osak ez duzara poli malo, orduan. Bai, nerekin bai. Eta zergatik, Amaia? Ba ez dakit. Ja horla hartu nagoe eta... Eta bere izten dure platoa, eta gero platotik ateratakoan, pasillutan, eta ez, aserre jarritzen. Ez dute bere izten. Aizu eta favoritoik bat dakazue? Ni bai. A ber, bota. Bai, venga, bota. Nahi asko usta ezait, Oier. Oier, bai. Hola, hiltzea lotzatu xamar da hola, baina gero momentu honak emateiture bai, da gustatzen zait. Nik etariko erregina, irantzu. Irantzu da zure favorita, bai? Bai. Bueno, Tipa jatorra da, bai. Nik alatzen, ze favoritoak. Oendik oin xamar, da, hau da xamaletuak eta pixka definitzen jungo nahu. Bai. Aizu, irudietan ikusten ari gara, hauek Txurru eta Naomi dira, okerrez manago. Horien artean rollotxoa badago edo zerbait heldu zaigu, ez? Pentsioa badago, ez dakit sexuala den, edo zer den, baina rolloa badago. Esategu jokua dala. Jokua dala. Bai, horren zaila jeloskor jarri nahian, bata bestiai, da... Ez dakik oso ziur Guk ez digu azkenean oso ondo harrapatzen, Osea, ez dakit kriston papera hori da. Beste un baten ez dakik zertairian jolasten. Bueno, gaur orduan ezin izango dugu galdu gaurko saioa. Zerutan daukagu, itzordua, Behatzi eta laurden, astea, bai. Etxe hontan. Anengo beha da beira. Aztenetik osteunera ete batena. Probatu! Etxe hontan.